Ni Jon Begiristain naiz, Tolosako institutuan ikasi nuen, eta galdaragintzaren ziklo ikasi nuen, eraikuntza metalikoak. Eraikuntza metalikoetan ikasten dena da, txapakin lan egitea, bai ordenagailuz, solid edge programakin txapak garatzen, eta baita praktikoki, tailerren lan egiteko behar itxeron nozioak eta ikastizki. Egia esan, ni lehendabizi mekanika ikasi nuen, da horren komplemento bezala galdaragintza egin nuen. Da hortikan ja lan mundua saltoa egin nuen. Bai, ezagutzen dut Leonardo programa, baina ni praktikak hemen Gipuzkoan egin dituen, Kamepak enpresan, enpaketadoreak prestatzen egin dituen. Izan zen proiektua enpaketadoreak hartu eta ua desglosatu eta ikusi zertan gehien bat, ikasten goteko. Formakuntzan, bai, ondo ikusi nire buruak, lanen asterak beti dazkazu dudak ikasketa nahiko txukunak zen dira. Gure ziklotik hauen ia denak lanen gaude eta lanen ez dauna ikasten da. Ikasle beti prest daude, gaina ezaguna ditut eta oso ondo ematen ez egin. Ni behintzatu honean eskola mediotorren nintzen, orduztik hemen. Gure klasean etzion neskai, baina erdi mailan pare bat bazian. Berez, gizonezko mundua da, baina ez ni ofizian egiten edo lan, eta ofizian egiteko ez da inolako arrazoi. Nire espektatiba bintzat bete ditut, nire helburua zen ofizina teknika baten lan egitea, eta hemen, batxierra egiten nahi dena gomendatuko nioke. Ni behintzat nire burua ez nuen ikusten unibertsitatean oso luzea egingo zitzaidan oso gorra, eta lanen hasteko, ikasteko ere baita, oso gomendagarria da nire ustetan. Espezializatu itezea. Lanbide heziketa niretzako lanerako bide bat izan da. Nire etorkizuna lanen ikustet, eta gure atalean bintzat jendea falta da, eta ez dut uste inolako arrazorik izan baten ikan lanek topatzeko. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.